Bideo honetan zuzenaren ekuazioen ariketak egiten jarraituko dugu. Ariketa honetan dino kalkulatu behar dugula zuzenaren ekuazioa a-1-3 igaro eta i-3x zuzenaren paraleloa dana. Beraz, orokorrean daukagu i bardin -3x zuzena eta kalkulatu behar dugu a puntutik pasatzen dana eta bere paraleloa dana. Orduen, paraleloak izan behar dira. Paraleloak badira, esan nahi dau, malda bardina daukiela. Beraz, ipiniko dutzat izena, zuzenei. Lehenengo zuzenari deituko dutzat R eta kalkulatu behar danari S. Beraz, paraleloak badira, maldak bardinak izan behar dira. Malda azpi R berdin malda azpi S. Aztertzen badugu emondako zuzena, malda da -3, xen koefizientea dalako. -3 da malda. Beraz, S zuzenaren datuak zeintzuk dira? Malda -3 eta a puntutik pasatzen dela. Beraz, malda -3 izategaitik badakigu zuzenaren ekuazio orokorra momentuz dala i berdin -3x gehi n. Falta jakuna da n kalkulatzea, eta horretarako erabiltzen dugu emondako puntua. Beraz, puntuaren x-a -1 da, eta i -3, absisa -1 eta ordenatua -3. Eta puntu hori S zuzenan egoteagatik betetzen dau ekuazioa. Beraz, ordezkatzen badugu i-3 bardin -3 dela malda bider x -1 gehi n. Eta hemetik bakandu egiten dugu n, eta izango litzateke -3 ken 3. -3 ken 3, -6. Beraz, ordenatua jatorrean edo n -6. Beraz, zuzenaren ekuazioa, S zuzenaren ekuazioa, S ni ditu dut dolako horrela, baina, zuzenaren ekuazioa izango litzateke -3x ken 6. Hori da, emaitza. B apartaduan dino, kalkulatu behar dugula zuzenaren ekuazioa jakinda a-b-1 igaro eta b eta c-tik igarotzen den zuzenaren paraleloa dana. Beraz, orokorrean daukaguna zera da. Daukagu b eta c-tik pasatzen dan zuzen bat, b eta c-tik pasatzen dana, eta kalkulatu behar dugu a-tik pasatzen dan zuzena bestearen paraleloa dana. Ipiniko dutze guzi zenaz. B eta C-tik pasatzen dana R eta bestea S demagun, bai? Orduen, zer dakigu S zuzenari buruz? Badakigu pasatzen dala -1 eta bestearen paraleloa dana, beraz, horrek esan nahi dau, R-ren malda eta S-ren malda bardinak direla. Kalkulatzeko R zuzenaren malda daukaguz B eta C puntuak. Eta orduen erabiliko dugu maldaren ekuazioa, izango dana i azpi bi, ken i azpi bat, zati x azpi bi, ken x azpi bat. Orduen, B puntua daukagu, eta guretzako izango da adibidez, bigarren puntua, beraz, i azpi bi, x-a, x azpi bi, i azpi bi, eta C puntua 0 lau, x azpi bat eta i azpi bat. Orduen, ordezkatzen dugu 0 ken lau, zati bat ken 0. Beraz, -lau zati bat edo -lau. Beraz, malda badakigu dala -lau. Malda -lau, S-rena. Beraz, daukagu S-ri buruz, malda dakigu -lau eta a-1 puntutik pasatzen dela. Orduen, zuzenaren ekuazio orokorra da i berdin mx gehi n. Ordezkatzen badugu malda, momentuz, daukaguna da -lau x gehi n. N kalkulatzeko ordezkatuko dugu a puntuaren koordenatuak. Non x -bi eta i -1. Beraz, -1
bardin minus lau dala malda, bider minus bi, gehi n. Temetik bakantzen badugu n izango da minus bat ken sortzi, minus bederatzi. Beraz, zuzenaren ekuazioa izango da. S zuzena deitu etzagula, i bardin malda lortu dugu minus lau dala, minus lau x ken bederatzi. Hau da, bilatzen ari garen zuzenaren ekuazioa. Hurrengo ariketan dino, puntu hauek ditugu, A, B eta C, kalkulatu K puntuak lerrokatuta egoteko. Non K, C puntuaren iren balioa da edo ordenatua. Orduen, puntuak lerrokatuta egoteko, hirurak zuzen berean egon behar dira, A, B eta C. Horrek suposatzen dau, A eta beren arteko malda eta A eta zeren arteko malda bardina dala. Eta baita B eta zeren artekoa. Hau da, hartzen duguz horietariko bi punto eta maldak binan berdinak izan behar dira, malda guztiak. Nahikoa da konprobatzea bi malda. Ze A eta beren malda, A eta zeren berdina bada, horrek suposatzen dago B eta zerena be bai. Orduen, nahikoa da bi maldarekin konprobatzea. Hori alde batetik. Beste gauza bat egin daikeguna da, kalkulatu A eta beren arteko A eta B puntuak osotzen daben zuzena, edo kalkulatu zuzena, A eta Btik pasatzen da zuzena, hobeto esan da, eta gero, C ordezkatu zuzen horretan, eta kalkulatu K betetzeko. Bi gauzak egin aldoguz. Nik kalkulatuko dodaz maldak. Orduen, kalkulatuko dut A eta beren arteko malda, formulagaz, I azpi bi, ken I azpi bat, X azpi bi, ken X azpi bat. Hartuko dut A puntua bigarren puntua bezala, eta B puntua lehenengo puntua bezala. Beraz, aztenaz Atik. Minus bat, ken minus bi eren, zati, bi, ken minus iru. Ezabatuko dut zatitzu hau. Orduan, jarraitzen dugu, minus bat gehi bi eren, zati, bost. Beraz, minus iru eren gehi bi eren, zati bost, eta minus erena, zati bost. Beraz, minus amabostena daukagu. Orduen, A eta beren arteko malda, minus bat amabosten. Orain, planteatuko dugu, adibidez, A eta zeren artekoa. Orduen, hartuko dugu A puntua bigarrena bezala eta C lehenengoa bezala. Eta planteatuko dugu euren arteko malda. Beraz, minus bat ken K, zati bi ken sei. Edo, minus bat ken K, zati minus lau. Barkatu. Badakigu, bi maldak bardinak izan behar dira. Hau da, A eta C. Biak berdinak izan behar dira. Orduan planteatzen dugu ekuazio bat. Non minus bat amabosten, izan behar da, minus bat ken K, zati minus lau. Beraz, hau ebatzi egiten dugu, eta daukagu minus bat bider minus lau, lau, bardin amabost, bider minus bat ken K, lau bardin minus amabost, ken amabost K. Beraz, emeretzi, zati minus amabost. Izango da, Karen balioa. K minus emeretzi amabosten danean, betetzen da hiru puntuak lerrokatuta dagozala. Zergaitik, hartzen baduguz, puntuen arteko, edo bi puntuak binan binan, eta kalkulatzen baduguz maldak, bardinak direlako.